Bai, eskerrik asko legebiltzarburua, egun on guztioi. Bueno, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan hezkuntzak bidegurutze bat bizi duela ukaezina da. Eta esango dut, ausartuko naiz esatera, azken hamarkadetan, azken 30 urteetan, eman ez den egoera politiko eta hezkuntzako egoera bizitzen ari garela. Zorionez, bizitzen ari garela. Segurazki lar berandu. Askok prisa asko deukagula esaten badut ere, iruditzen zait urte asko pasatu direla gure hezkuntzaren inguruan horrelako eztabaida bat mahaigaineratu ez dugula. Iruditzen zaigulako ere, azken urteetako tendentziak, gure hezkuntza eredua, gure hezkuntza sistema galbaera eramateko norabidean egon dela, eta ez ditut errepikatuko behin eta berriz atril honetatik eta beste hainbat forotan aipatu ditugun egun hezkuntza sistemak dituen gabezi guzti horiek. Baina matiz bat gora, matiz bat bera, bai uste dut denok konforme egon gaitezkela, edo gehienok behintzat, gure hezkuntza sistemak errotiko eraldaketa bat behar duela. Eta hori da inzuzen, lortu nahi duguna. Horregatik, eta denok ondo dakigun bezala, urrian gogoeta prozesu bat martxan jarri genuen, hezkuntza hitzarmena lortzeko ponentzia sortzea adostu genuen, eta guretzat, hezkuntza hitzarmen hornek herri hitzarmen izan behar du, alderdi hitzarmen izatetik haratago. Eta hori argi izatea, iruditzen zaigu, importantea dela. Ponentzia horren lehengo lanak, ekarri du, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza komunitatea nor den identifikatzea. Ehun eragile aditu eta profesional pasatu dira hiru hilabete luzez ponentziatik, Kataluniara bidaia egin dugu eta ahal irakaspen onenak ekarri ditugu bertatik, eta Euskal Herria Bilduren ustez gaur irailean baino hobeto gaude. Irailean ematen ez ziren eztabaida batzuk gaur ematen ari dira plaza publikoan. Eta gure ustez ere, gaur hezkuntzaren gaineko eztabaida irailean zegoena baino oxigenatuago dago, eta hori besteak beste legebiltzar honetan hezkuntza ponentziaren baitan egin dugun gogoeta prozesuari esker izan da, eta baita legebiltzar honetatik kanpo adibidez Eusko Ikaskuntzak egin duen prozesu zabalaren ondorio izan da. Eta honek ekarri du alderdi bakoitzak dugun programa politikoari stop ematea eta hezkuntza ponentziara buru belarri dedikatzea. Esan dudan bezala, alderdi hitzarmen bat baino herri hitzarmen bat lortzeko borondatea dugulako. Eta behin baino gehiagotan ere esan dut, hezkuntza hitzarmenaren bide eder honetan, gure arteko harremanak sendotzen ahalegindu garela, konfiantzak sortzen ahalegindu garela, eta zintzotasunez behintzat aritu garela. Eta horrek ekartzen du ematen ditugun urratsak eta hartzen ditugun erabakietan kontuz ibiltzea. Este curso toca renovar los conciertos educativos de los centros concertados y esa renovación le corresponde al Departamento de Educación y el Departamento de Educación lo puede hacer con sus criterios o lo puede hacer compartiéndolos con el resto de agentes y con el resto de partidos. Este planteamiento en el debate de los presupuestos de educación en la comisión ya se lo puse encima de la mesa al consejero Bildarratz, advirtiendo de que la renovación de los conciertos podría traer y podría poner en duda la credibilidad del posible acuerdo educativo. Porque la renovación de los conciertos educativos puede poner en jaque la credibilidad que tenga ese acuerdo educativo. Porque ¿de qué sirve acordar hoy una cosa en el acuerdo? ¿De qué sirve definir unos criterios de concertación? ¿De qué sirve hablar sobre la planificación escolar? ¿De qué sirve escribir cuál sería nuestro mapa escolar ideal si los conciertos que se van a decidir hoy van a hipotecar los próximos 6 años? Insisto, el acuerdo educativo necesita rigor, necesita confianza y por eso, por todo eso, creo que es importante la transaccional que vamos a aprobar hoy. Jaiotze tasaren beherakadak aldaketa estrukturalak ekarriko dizkio gure sistemari, planifikazio berria egin beharko da, dagoen eskaera eskaintza egokitu beharko da, eta noski eskola mapa ere
berritu beharko da, ezinbestean. Eta hori guztia, hezkuntza hitzarmenean adosten ari garen parametro berrietan egin beharko da. Eta ondoren, legeak parametro guzti hauek jaso beharko ditu. Baina berriz ere, aipatu nahi dugu, ojo, gaur hartzen diren. Erabakiek, sei urtetako hezkuntza itunak berritzaren erabakiek, hezkuntza hitzarmenaren sinesgarritasuna zalantzan jarri dezakete. Horregatik, arduraz eta erantzunkizunez aritzea eskatzen diogu hezkuntza sailari. Hezkuntza komunitatearen babesa izan dezan hezkuntza hitzarmen honek, gai guzti hauek, konplexuak diren gai guzti hauek, elkarlanean landu behar ditugulako. Horregatik, berrestu nahi dut, gaur adostuko dugun erdibideko proposamenak bide honean kokatzen duela hezkuntza hitzarmenaren, hezkuntza itunen berritze guzti hori. Eta laburrean bukatzeko, esan nahiko nuke ere, aprobetsatu nahi dut, aspaldi ez dudala atril honetatik hitz egiten, errepikatzeko asko hitz egiten dela EH Bilduri buruz, askotan EH Bilduk esaten ez dituen gauzak esaten. Batzutan, manipulazio nahi konkretu batekin, eta esan nahi dut EH Bilduk esaten ez duena, ez duela EH Bilduk esaten. Eta EH Bilduk esaten duena, EH Bilduk esaten duela. Zehatzagoa izango naiz, en EH Bildu no compartimos la concertación universal. En EH Bildu no compartimos la política de concertación universal, ni de concertarlo todo, ni de dar un cheque en blanco a la concertada. Tampoco compartimos que pese a tener los conciertos educativos, haya centros que reciben ayudas públicas, que niegan a algún tipo de alumnado la matrícula, que segregan por sexos, que no euskaldunizan o que no tienen ningún tipo de responsabilidad social. En EH Bildu, lo digo claro, estamos en contra del sistema actual de conciertos y creemos que la planificación de los conciertos tiene que responder a la nueva realidad. Y eso pasa, la nueva realidad pasa, porque la escuela pública sea el eje vertebrador del sistema educativo. Y estos nuevos criterios harán de verdad que la escuela pública sea en calidad mucho mejor de la que es hoy en día. Hau esanda, Euskal Herria Bildurentzat, erabat pertinentea da gaur Elkarrekin Podemos Izquierda Unidak ekarri digun proposamena. Iruditzen zaigu, proposamen egokia dela, eta horregatik babestuko dugu, Elkarrekin Podemos iuren proposamenaren alde bozkatuko dugu, baina iruditzen zaigu labur gelditzen dela, proposamen hori bera hartu eta gehiago sakontzen duelako alderdi jeltzalearekin eta alderdi sozialistarekin lortu dugun erdibidekoa. Ez dugu ulertzen, jarraitzen dut ulertu barik, zergatik gaur hiru sinadura hoien artean ez dagoen Elkarrekin Podemos iuren sinadura, iruditzen zaidalako edukietan baino bestelako faktore esterno batzuetan zentratu dela sinadura hori jartzearen erabakia edo ez. Dena den, babestuko dugu zuen jatorrizko proposamena, gurearen alde egingo dugu ere, noski posten gara gure proposamena ateratzea, eta berrestuko dut ere gure nahi bat, hezkuntza hitzarmena lortzeko bidea egiten ari gara, inor ez dago soberan hezkuntza hitzarmena lortzeko bide hortan, denbora daukagu oraindik ere jatorrizko hitzarmenari zuzenketak egiteko, jatorrizko proposamen hori hobetzeko denbora daukagu oraindik, eta Euskal Herria Bilduk bereak eta bi, alegin guztiak egingo ditu, Elkarrekin Podemos iu ere eroso sentitu dadin hezkuntza hitzarmen horretan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Arrese jauna. Euskal Sozialistak, Pastor jauna, zurea da hitza.